Asteburuan zehar, ban sobre ruedas, food truck market ekimena izan da Bermeoko Goiko plazan. Era guztietako eskaintza gastronomikoak izan dituzten 9 ibilgailu izan dira bertan. Eta Goiko plazara urreratu den jendeak, hamburguesak, hot dog, pasta, mexikar jatekoa, bokatak, pizzak eta krep gozo eta gaziak bezalakoak dastatzeko aukera izan du. Eskaintza gastronomikoaz gain, adin guztietarako ekimenak izan dira asteburuan zehar Goiko plazan. Horrela, umeek, eurentza prestaturiko jolasekin jostatu ahal izan dute. Eta nagusiek, dastamenarekin batera, belarriak ere gozatzeko aukera izan dute, izan ere, musika eta giro aparta ez baitira falta izan Bermeon.